Iragarkiak, mezuak etengabe eta ekitaldiak denetik egonda azken hilabeteetan eta orain askoz gehiago bi astez Baionan bereziki. Grone zentro eskuinekoen dinastia bukatu da, aita eta semea 55 urtez egon dira agintean. Bien, il faut que nous soyons forts. Aldaketak aldaketa Baionarrak izan zaitezte. Hori gomendatu zien hautagaiei duela egun batzu zuzendu zuen azken bileran. Eskuina zatitua da eta bi hautagai ditu eta beraz hauteskunde ezkerrerantz doan hiriak alkate sozialista izan lezake orain. Miarritzen ere Didier Bogotrak politika utziko du, Michel Aliomarri eskuindarrak ordea ez du oraindik erretiroaren ordua, Donibane Lohizune uzten du bai, baina eurodiputatu izateko asmoarekin. Ipar Euskal Herriko 149 udal gobernu berritzeaz gain, martxoaren 23 eta 30ean lehen aldiz 10 mankomunitateetako agintariak zuzenean hautatuko dira. Asko garatu indirela eta hainbat eskumen mankomunitateetara pasatzen direla, ez? Eta orduan logikoa zirudien testu inguru horretan, kontrol demokratikoa ere handitu zedin. Frantziako eskuin muturrak hautagaitza aurkeztuko du lehen aldiz Ipar Euskal Herriko hiri batean Miarritzen, baina aukera gutxi du ordezkaritza lortzeko, aliantzak beharrezkoak izango baitira bi itzulien artean.